Kaixo, bikote. Ze plazerra zuei entzutea eta guztiaz hitz egitea. Benetan, ni disfrutatzen nahi nintzen hemendikan. Bueno, Biontzako galdera, zein da psikologiak eman dizuen unerik politxena? Bat baino gehiago esango nukenik. Orokorrean lagutzen dezun pertsona orok, ez? Zuregan jartzen duen konfiantzan, gertutasuna eta batzuetan ere esatea, ez? Onartzea itxaso, ez? Eskerrik asko edo, ez? Ikaragarri lagundu didazu edo zurekin berriro hitz egitea, ez? Gustatuko litzaidake edo niretzat hori egundoko paria da, ez? Lehi hori irikitzea pertsona baten hori da, eta herrifar hori. Bai, konfiantza hori ipintzen da benin, ez da? Eta gero ikusten dozunin, lehene komentatzen egon garine, resilientzia hori, ez da? Zelan batzutan ikusten dugu, zelako txarto dator, zelan zaindu bihot, zer da behar da bena, eta prozesua maitxu eta gero, beraz, zelan ikusten dozun lasai. Disfrutetan, ez da? Bere kapazitate horiekin konektatzea, ez? Pertsonak ikustea gabezi batetik etortzea. Eta konturatzea, ostras, nik barruan zerbait daukat, ez? Nire buruari eta bai kanpoan ere eman dezaketena, ez? Hori ikustez gizaki batek ateratezaken gauzerik berenetako badala. Bai, eta gainera, konturatzen dire eurek enjabela lan hori, ez da? Ez dago barita magiko hori, ez dago hori, behain barruan, hau da ikasi behar duguna, ez gure barruan dagoela. Eta, bueno, guk izan gaitezkela intermediari horiek, ez, artean dagoena. Ez, beraien lana, ez, lana norberan izaten da normalean, eta oso guzti horiek, ez, baten diren horiek. Eta nahi, kontsultan gustatzen zait esaldi bat esatea, eta da, niretzako jendea ez da azten saioan bertan, saiotik saiora. Bai. Ez, zu etxera jutean ikusi dezunarekin, konturatu zenakin, hortzoa zu azten. Bai, edo handik saio batzutara bueltan datorren jobitu. Pentsetan egonaz, akordatzen zara pasadan hilien zela naipatu gendun. Eta orduan, ez da? Eta ezati, preste egon zarinin konturatu zara. Ez, gioi baten agertzen dalako, ez da, ez apagarren zezin joien, lortu behar gozu. Ez du funtzionatzen horrela, hori da. Da, joan hitz egiten nahi une politx hauetaz, baino zein izan da unerik zaiena, konta badezakezue behintzat, pribazitate hori mantenduta? Jo, banikora... Badaude, Bai. Bai, batzutan igual errezagoa etorten jako zonako uniek, ez da? Eta beste politxoek igual gehiago estaten da. Gogorrak gehiago registratzen dugu, eh? Hor geratzen da, ez da? Hor gelditzen da, bai. Ba, nik egoratzen dut, aztakitzen dela pare bat hile iru, pertsona bat, barriz esan, saizora etorri zen, da konturatu nintzen brote baten dagoela. Eta hori gestionagoa lixeti, ez da? Etxikokin berba, gero ingresauen behar zeben, bai, ingreso batera legeten dizenen eta niretzat hori bai izeten da momentu gogorrenetariko bat. Gogor hori. Bai, eta gero politxe izeten da bai, bueltan dato zenien eta konturatzen dizenien, ez nintzen ni. Hon bai ezagutuko zu benetako pepito. Bai, nina izen hori, ez, orain aterako da, ez, momentu hortan ez zegon, ez, diskutatuta zegon hor barruan, bai, orain aterako da. Zuri, Itxaso? Nire kasuan, bai, aur bat, ez, edo nerabe bat, sofrimenduan ikustea, ez, eta jasaten ari dan, momentu gogor, ez, edo estu hori, ez. Eta batez ere baita ere lanketa egin nahi duzunean, ez, etxekoekin, familiarekin, batez ere gurasoekin, ez. Eta batzuetan erresistentziak daudenean, ez. Eta erresistentzia horien aurka egin behar duzu, eta nolabait lagundu behar duzu, hortik, ez, beste ikuspuntu edo ikuspegi batetik ikusten, eta esaten laguntzeko nago, eta lagundu behar diogu, ez. Ezinbestekoa zaigu. Guraso bezala ez entzutea, zure aurrak laguntza behar duela. Ez horre lagundu egin martzaile gurasoiei ikusten hemen hitz egin dugu eta esan dugu noiz baitean askotan ez ume asko dauzkagu ohitura asko leku batera eraman bestean eta askota hobe dela ez helduok egingo balima gendun terapia hori edo lanketa hori aurraren ganja bidea errezten dugula. Guk umikindan erabikin biharretzen dugunin beti ukitzen dugu argi gurasokin bebai enbiko dala zer. Umin onurarako. Bai. Ezinbestekoa, ez deno era, ez? Denok osatzen dugu, ez? Familia edo eta osotasunen hartu behar dugu, ez da bakarrik aurra edo. Inguru guztia. Psikologak, ez? Psikologoak izateaz gain, adibidez, Itxaso zu, nor da Itxaso?
Galdera politia. Norra ez, hori papela ikusi dugu, baino? Normalen ez gaude ez, gure buruaz hitz egiten orain, ez, ohituak edo ez. Bestei galderak egiten daizkio. Baina eta horretan erosua goten gara, gero gurea. Bai, bueno, ez dakit, oso sentibera naizela esango nuke, eta nik uste alderdi emozional horretatik asko harremantzen naizela, eta laguntzea, ez, lehen aipatu dudan bezala edo eta indiaten galdera dela eta, ez, zergatik psikologa egin itzen, nik uste laguntzeko behar horik, ez, edo asko betetzen daute, ez. Zenbaitetan baitaren ere burua azten dut, ez, eta horri izaten ditut komeriak, burrukatxo horiek, ez? Bai, burrukatxo horiek, nire burua ere zaintzen, lantzen, eta, bueno, eta bestetik, afizio askorekin, edo, kirola, bidea jatzea ikaragarri gustatzen zait, eta, bueno, baita beste zenbait, dantza, musika, euskal kulturak ematen digun, ez, zenbait. Bai, gaur ere ez, guraso askok ikastola, Zumarra Horretxeko ikastolako gurasoak ikustizutenen itxaso psikologaz aparte, ez? Beste guzti hori dauka, ez? Garrantzitsua da pertsona bere osotasunean ikuste, ez figura hori bakarriz, bezala ostasunetikan ikusi dezakegu. Mikroprofesional hori edo, ez? Bete dezaket, baina nire pertsonan, nire ingurukoekin eta nire lankideekin, nire bai, ez? Nolako naizen eta ez, nola ibiltzen naizen, baita ere garrantzitsua da. Eta Idoia, zu? Nor dago psikologa? Nik esango neukon psikologatik aparte nazela pertsona oso arrunta, oso normala, neure gabeziakin, neure beldurrekin, hori igual bai puntu obsesibo hori, ez da, pentsetan, ez da, hau zelan nahi likeot, edo niri zelan heldu liketzot, eta gero nire afizio horiek dire, aldoten haitzie, batzuk barri ingo dabe, baina azte burun bazerrezen egotie, Ze plazerra, Bai. Hau da pixkat lehen esan dugunez, mitifikazio hori pixka bat. Nik horretan bai kontu apur bat eukitzen dut, igul, ez dakitz, igual triketik jaialdi bat, ez da, eta orduan badakit igul, neaz terapizan dagoen baten bat jungo dela edo, nik aurretik bai eureria biseu bai etxentzete. Bazpare, badakizulako, deseroso, hori da, ez da, neure beste bizitza bat daukotelez, Eta zuek, orain bai hezkuntzan bai kontsultan, ze behar ikusten ari zeate? Gehien azaleratzen nahi dana, bai gazteetan, bai helduetan, ze behar dago gaur ateratzen? Babitu, lan orokorrien esango neuko berbaitzeko behar izana, hitz egitekoa. Ez dakit zer pasatzen jaten, baina ez nago ondo, gero ja teknikoki izango genduke, sintoma, ansiedade sintomak edo depresionio sintomak, ez da? Hitz horiek orainez asko agertzen aidia. Baina bai ikusten dut, jente askok laguntza eskatzen da bela, eta nik pentsatzen dut hori pronostiko neku edala, bai, laguntza eskatzi ez. Pandemiak egin du gauza bat ona, seguri traumatizatu bai ez, zirkustantzia askok, baina isiltasunak traumatizatzen gaitu. Eta zenbat gauza ez, isildu ditugun, eta pandemia honek egin dugu detonante bezala, pum, denateratzea, eta orain albideratzen nahi da hori ez, pixkat isiltasun hori kentzen jutea. Nik uste denontzat dela, onuragarria, barneak askatuta hitz egitea, ez? Eta horrek osasuntsuago egite gaitula, ez? Eta nik uste horrek pandemiak edo orokorrean, nik ere Idoiarekin bat nator, entzutea, ez? Behar du jendeak bere aipatzea eta barne korapioiek askatuz zu hor egotea, ez? Eta netzat ere oso garrantzizkoa. Sostengu hori, izatea, momentuaten gure burua, sostengatu ezin dugunean norbaitek ez, behintzat hor. Euskarri modun bat edo, eta bate bat konfiziantzako ez. Egul, lagunekin nengot berba edo etxekoki, baina ez da bardine, eta orduan daukot profesional bat, ez da, nire entzuten abena, esaten duztena. Juizio hori gabe, osotasunean, ez, lagun batek agian juizioa sartu dezake. Itxaso, gu ezagutzen geha, 2017an ezagutu ginen, elkarrezagutu ginen, lankideak izan ginen, ordutik ona, bizipen asko, bizipen bat esango zen duna ordutik ona bizidezuna psikologa bezala? Daukat horrela bizipen konkreturik denbora pasatu da, eta nik ikustu dute nire kasuan ere nik ere evoluzio bat izan dudala, eta bestelako lanketa batzuk egiten ari naizela, eta gu arain adibidez buru belarri gabiltza alderdi emozionalean, eta pertsona ez,
nolabait erdia erdigunean jarrita, eta egia esan, nik uste egunero korretan nagoela, eta plazer bat izan zen zurekin lanean egotea, badakizu. Eta hori, jarraitzen dugula, ez? Egunero, alden eta gaian hori da. Bestei eskaintzen, alik eta hoberen eukitzeko gure aurretan erabe eta gazteak, ez? Hori da. Etorkizun hona euko dugu, ordu. Bai, hori da, hori ez, garrantzitsua ezkuntzan. Bai, Idoia, hitz bat bukatzeko, ja zuk esango zen duken azkeneko hitza? Gaiaz lotute? Bai, hitz batean? Psikologaren gana joatea beharrezkoa da. Eta ausartu laguntza eskatzen. Oraindik estigma bai bada, baina ausartzeko. Eta danok behar dugun zeo zer dela, ez dela gaixorik dagoenak bakarrik. Ez, ondo egoteko. Horiz. Eskerrik asko, esaldi horrekin geldituko gea, eta joan zaitezkete berriro, mila esker bio. Zerri,